Oinezko gunearen eta emisio baxuko gunearen udal ordenantza berria 2021ko irailaren batean sartuko da indarrean. Ordenantza honen bidez, udalak zenbait onura ekarri nahi dizkie herritarrei, besteak beste. Bertako komertzioari laguntzea. Joan etorri jasangarriak sustatzea. Bide segurtasuna hobetzea. Kutsadura akustikoa eta atmosferikoa murriztea. Herritarrentzako eta ekitaldietarako guneak handitzea. Durangon helburu argi bat daukagu. Zure bizitza kalitatea hobetzea. Zurea eta herritar guztiena. Oinezkoen gunea. Alde Zaharra eta ondoko kaleetan oinezkoek izango dute lehentasuna, eta ez motordun ibilgailuek. Nortzuk izango dute sarbidea. Ibilgailu motordunek murriztuta izango dute oinezkoen gunean sartzea. Sartu daitezkeen bakarrak eguneroko zereginetarako hauek dira: egoiliarrak, merkataritzakoak, ostalaritzakoak. Ordutegia. Oinezkoen gune honetan, ibilgailu baimenduek zamaketa lanak egin ahalko dituzte. Astelehenetik ostiralera, eguerdiko 12ak arte eta larunbatetan goizeko 10ak arte. Egoiliarrak eta garajea dutenak ordumuga honetatik salbu daude. Emisio baxuen gunea. Herritarrek asteburuetan eta jaiegunetan aisialdi jasangarriago batez gozatu ahalko duten gunea da. Kerik gabeko gunea alegia. Nortzuk izango dute sarbidea. Gune honetara bakarrik sartu ahalko dira, asteburuetan eta jaiegunetan zamaketa lanak egin behar dituzten egoiliarrak eta garaje plaza bat dutenak. Motordun ibilgailuek murriztuta izango dute sarbidea San Agustinalde, Jose Miel Barandiaran eta Zumalakarregi kaleetan. Ordutegia. Motordun ibilgailuentzako ordumuga hauxe da. Ostiral arratsaldeko 8etatik, igande gaueko 12ak arte eta jaiegunetan. Gune hauetarako sarbidea murriztuta egongo da matrikula irakurgailu sistemaren bidez. Gune hauetara ordutegi mugatuan eta baimenik izan gabe sartuz gero, zigor administratiboa ekarriko du. Ohiko baimenak egoitza elektronikoan edo azen tramitatu behar dira. Eta ez ohikoak edo urgentziakoak udaltzaingoaren 946030010 telefonora deituta. Informazio gehiago ondorengo estekan. irubebikoitza.durangomarraudala.net edo 946030000 telefonoan. Motordun ibilgailurik gabeko hiriguneek aisialdi segurua eta jasangarria sustatzen dute.